Gaur heldu gara ona, udaletxera, berriki hizkuntza politikan daukagun zinegotziari aurkeztera zuetako askok eta askok egin dituzte eskabideak. Eskatu nahi diogu Nafarroako gobernuari erratea Nafarroa osoan euskarak ofiziala izan behar duela. Gure eskumenen markoaren baitan ahal duguna egingo dugula euskararen ofizialtasuna ez bakarrik aldarrikatzeko, baizik eta geure neurrian ahal duguna egingo dugula hori ere gauzatu ahal izateko. Azken batean Iruñak bi hizkuntza propio dauka, horietako bat euskara da, eta euskara ez da bakarrik hizkuntza ofizial bat, baizik eta Nafar guztion hizkuntza da, eta beraz, iruindar guztion hizkuntza. Beraz, eskerrik asko, hartzen dizuet hainbat herritarron eskareak eta aztertuko ditugu jakina. Zan gertatzen den bezala, gehien bat bai musika eskolan, bai osasun etxean, ezin horrekin joan da, ezin euskaraz egin, eta hori da agian beharra gehien ikusten den lekuetan. Arrazoi nagusiak errepikatzen dira, herri gaztea izanik, arrazoi nagusiak izan dira, osasun etxean ez dagoela pediatra euskaldunik, eta kirol eskaintza umeentzat ere euskaraz oso urria dela. Ez dugula bereizkeriarik nahi Nafarroan. Nafarroan herritar guztiok eskubide berdinak izan beharko genituz, eskubide berdinak aitortu beharko litzaizkigukela Nafar guztiei, kontuan hartu gabe zein herritan bizi garen, eta beste behin etorri gara Nafarroko Parlamentura hori aldarrikatzera, baina kasu honetan badago ezberdintasun bat. Zuen guztien eskaerak ekarri ditugula nolabait aldarri hau egiteko. Esan dagoen zonifikazio horrek askotan ikusgabe jartzen dituela euskaldunak. Eta gainera, gure hizkuntza eskubideez gain beste eskubide batzuk ere urratzen zaizkigula. Adibidez, osasun asistentzia jasotzeko eskubidea. Guretzat, osasun asistentzia jasotzea da, gure hizkuntza jasotzea osasun asistentzia. Hori da, osasun asistentzia zerbitzu duina jasotzea. Eta hori, ukatu egiten zaigu, bestea beste gaur egun indarrean dagoen araudi honek bi mailako herritarrak sortzen dituelako. Urratsa dela euskararen legea aldatzea. Herritar guztioi hizkuntza eskubide berdinak aitortzea. Mila esker eta zoritzarrez jarraitu beharko dugu lanean.